Kaixo? Bai? Norbait aldago? Orain zurarreta daukadala zerbait kontatu nahiko nizuke. Denbora batez buruan bueltak izan dut eta zurekin partekatu nahiko nuke. Egarririk izan alduzu noizbait? Gozerik izan alduzu noizbait? Hotz handia izan alduzu noizbait? Hau zergatik galdetzen dizudan galdetuko diozu zure buruari. Oso erraza da. Ezagutzen ez dudanak egonezina sortzen dit, eta horregatik lo egiten uzten ez didan istorio bat darabilkit buruan. Istorioan bi pertsona, gizon manipulatzaile bat eta emakume manipulatu bat. Gizartearen norabaiteko islada. Emakumeari aurpegia jartzen diot, baina gizonari ez. Zenbait egun daramatzat esena berdinekin amesten, batzuetan azkarrago, besteetan mantsoago, eta batzuetan irudia izoztu besterik ez da egiten.
Gizakion erantzunak ezberdinak diren egoeren aurrean arraroak dira, baino gizatiarrak.